ikusten duzuen, baina hemen 3 aulki ditugu, 3 gonbidatuen aulki ditugu, eta lehendabizikoa hutsik dago. Ez kasualitatez, gonbidatuak etorri ezin duelako dago hutsik. Zergatik ezin duen etorri? Ba, orain bera kontatuko digu. Gurekin da Naiara Ibañez. Arratsaldeon, Naiara. Bueno, gustoko litzaidake bai Platon horre egotea, baino azkenen ondo entzute jazu, Bai, ongi entzuten dizugu. Bota. Bai. Vale. Bueno, nik dauzketan arazetako bi die sentikortasun kimikoan izkoitza eta elektrohipersensibilidadea. Orduan, bi hauekin, batekin izango nituzke, hor dauden kimikon usainez berdinekin batez igual perfumekin edo ibilidien garbitzeko produktukin arazo. Eta beste sensibilidadekin berriz, enintzeke ondo egongo, hor daun esposizio elektromagnetiko guztigatik, bai mobilek, orduen aparatu danak, wifik, ez dakit, ingurun antenan bat baldin badago, horko sistema elektriko guztie bera. Orduan, netzako azkenen palo handi izango litzeke, eta holako leku hainbeste intolerantzia dauketen olako leku baten neotek, niretzako suposatzen du, nire sintoma guztik azaleratzea eta nintzeke horrengo hitzeiteko mun, eta gero pasabarko nituen pare bat egun oian deskantxatzen horri, esposizio horri buelta bateko orduan aukera hau zumez, Skypez, hobea da. Eta Naiara, esan dituzun gauza horiek hemen aurkituko zen dituzke, wifiak, teknologia berriak, produktu kimikoak asko. Ona etorriko bazina, zer gertatuko litzaizuke zehazki? Sentikortasun kimikokin normalen ere sintomak izaten die, toleratzen ez duten kimiko bat inhalatzeakon, kriston buruko mine, hiltzek burunokiko banitu bezala, arnasketako bia guzti horiek erreta sentituko nituzke, inkluso segun zenbateainoko dan, igual hasiko nintzeke eztulka, eta depende zekin aurkituko nintzeken, ez? Eta igual zengo nuko ondo arnastu, eta mareatengo nintzeke, maskaria bat janri ezkio, asko korrelako zerbait erabiltze dutela, igual alko nintzeke hon, baino aldertatik oso inkomoda, eta zengo nintzeke konzentratu hor ondo hitzeiteko. Eta Naiara, esan duzu, pare bat egun ez da, oean pasatu beharko zen dituzkela, sintoma hori guztiak pixkatxo bat joan arte? Bai, seguraski, normalen bai. Eta gero elektrohipersentikortasunekin nire sintomak izaten die mine, batez eitut gorputzeko zona batzuk takit zergatik, dien ere zona nire foko, nire sistema nerviosun foko, minberatzen dienak. Eta hasiko nintzaka minez, eta denbora askor pasa ezkio esposizio horretan, jungo zitzaizkiten, igual nik batez dauket eskubiko eskun behatzak gogortzen eta mobilidadea galtzen. Eta gero juten ez itzaltzen, eta gehituko nintzeke hor, bure blokea egiten zaizu, enbota bezala egiten da, azkenen, oso estresa handi bat zure gorputzen zako, eta azten da sistema nervioso hori pixkat petatzen, eta esango nintzen pixkaten plan zombi, etzan bate biable izango. Aizu Naiara, oso gaztea zara, 23 urte dituzu, noiz hasi zinen zu jabetzen zerbait etzi joala ondo? Bueno, netzat izan zen, puntu nahiko, inflexio puntu bat gaztetan mononukleosi bat pasan honen, dala virus infekzio batek sortzen duen gaixotasun bat. Eta oso neska aktiboa nintzen, kirol desiente egiten nuen, eta horita geriz, hasi nintzen kriston fatigakin, saiatzen nintzenen kirol pixkatiten reprotek nituen, eta gero beti izan ditut txikitatik digestiok arazo, baina eta gero pila bat okertu ziren. Hasi nintzen intolerantzia pila batekin, mikrobiota kristo inda, infekzio pila bat, eta ez nuen ulertzen, baina etzan ez oso grabeare, ez nion garrantzia handik eman. Baina hor jasi nintzen fatigakin. Eta gero,
bai hasi nintzela, oin dela ja urte kontuatzen, igual mobila ibilita gero, neola buruko minekin, ez nintzela oso ondo sentitzen, alakor gomu resaka puntu batekin bezala, eta hori beste jetzitzaila gertatzen, baina honin garrantzik eman, nik enun ezagutzen gaiztasun hori existitzen zanik, eta neuken alako referentzia bat, norbaitek kaskarrillo kontauta, emakuman baten aurrestatu batu, eta antena bat jarri ziotelako, bain burun alboala edo zeukela ibili barra, eta eritu zitzaiten en plan, tipa honi buru juntzaio erabat. Hori izan posible. Eta hola, eta gero lehen gurten bukatu nitunen kuarentenan nire praktikak, zenina ez formakuntzaz laborategiko teknikari, hor esposizio gehiagi edukin niretzako sensibla izan da. Eta hor erabat petatu nuen, eta zinintzen ja lotzen. Eta jarri nintzen Donostiko elkartekin, Bizibel elkartekin, harremanetan dela fibromialgia, neke kronikoko sindroma, sensibilidade kimiko, anizkoitza, eta elektrohipersensibilidadeen elkartea, Gipuzkokoa, eta hor ja komentatu ziren, azaldu zaten gaiztorasan asistitzen ziren, da, bueno, neukela itxura guztie izateko. Eta ni Osakidetzan ibili nintzen bueltaka, baina, bueno, nik ere nien esan nahi nire minek askotan hasten ziela, igual mobil bat erabilita gero, edo horrela gain denbora asko pasata gero. Belduren maten zina berz pentsatuko lueken, ez da askotan enun filtratik enun, segun zen mediku tokatzen zitzaiten, baina bai, egun baten neon igual endokrino neukelako arazo hormonal bat, beste egun baten neurologoa behatzen ziaten, beste egoten reumatologoa, digestiboa, eta hola bueltaka, eta inungo erantzunik gabe. Orduan Bartzelona jo nintzen, antzodelako adituk, eta handa iztelako gaixotasuna unidadek, eta hori jain zaten diagnostikoa, eta izan zan golpe fuerte bat, baina aldi beren lasaitu bat behingo zulertu nolako zaitzetik gertatzen. Ulertu zinuelako ez da, bai hori horrek lasaitasun puntu bat ere ematen du. Naiara, esan daiteke agian urte askotan zure buruari kalte egin diozula, ez da? Eta gaur egun agian mugikorrik baduzu, edo... Bai, betola Nokia zar bat, lehen ibiltzen una gazterketatan neonen ikontuatzen nintzen behar nula konzentrauta egon eta mini gabe, eta modutako bat eskubritu nazan mobil zarra erabiltza momentu hortan, hori mantentzen dut. Eta gero dauketana da ordenagailu ditut aplikazio denak. Guai WhatsAppa, Telegrama, Instagrama, eta hortik komunikatzen naiz. Eta ordenagailu dauket interneta kablez jarrita, gero kableatu guztia pantaiatu, distantzi batea, ondo neurtuta harmonikok, eta, kontu bat, gozak batzu kontu hartuta, eta, aldet denbora bateako nahiko ondo toleratu, eta hola nabil, hola komunikatzen naiz. Eta non bizi zara? Ni hain bertan Goierrin. Honez kanpon bizitzen, baina, lana utzi barra izanun, eta, aurretik ella gurasun etxanen buelta hota, eta lana ja utzita, eta dozketan zailtasunekin, gurasun etxen hau, eta suertez, behaiek landa ere mun biziri, eta ingurun ez dago bizi lagunik, ez antenaik, eta tentsio altuko linea nahiko urruti gerlitzen da, orduan, hortan suerte handi edukietze ditut beste lagun pila bat, gaixotasun igualakin, batez arazo gehien emateituna, kasu hauetan izaten da elektrohipersentikortasune, ze klara daukezu, dituzu bizi lagunen wifi dana, kalen baztea oso posible da antera bat paren egotea, eta oso zai izaten da etxea apantaiatzea eta zuretzako biabla izatea hor bizitzen. Eta gaina nola lana galtzen dezun, gero ekonomikoki baita oso prekario bihurtzen zea, eta bilatzea beste etxe bat euskera super zaila. Naiara, eta adibidez, lana aipatu duzu, baina zure lagunekin geratzeko, egoteko, nola egiten duzu? Egiten detena da, nik dauket neurgailu bat, berez normalen ni nola sentitzen naizen jakiten dut leku hori garbi dagoen, kutsadura elektromagnetiko edo ez. Baina, neurgailu badet, orduan, horrekin ditut nik ja zonak fitxauta zein zauden garbi zeintzuk ez, eta normalizat dien natura inguruko lekuk, eta hor galditzen ez behaiekin, pasatza juteko, txapurrekoen buelta bat eman, pixkatitzen, infusi bat eraman termon, olako gauzak. Baina festan irten, terrazan gelditu lagunekin, eta olako planak, ez. Eta neurgailu hori gainean eramaten duzu? Hor eskura daukazu, gertu daukazu? Bai, moitungo naiz, Bai.
Interesgarria da, ez da, neurgailua esan du berak. Ez dakit nolako izango den. Neurgailuarekin joan beharko du, lagunekin planak egiten dituenean, edo erosketak egitera, eta berak esan du kontrolatuta daukala, ez? Ze leku diren arriskutsuak eta zein ez. Terrazetara ez dela joat. Bai, hortxe daukazu ez da, Naiara? Zer barkau? Hortxe daukazu neurgailua ez da, ea nolakoa da, Bai. neurgailua? Da talki baten antzekoa. Hau, antena hemen kokatzen zaio, eta hau da formato bolsillo. Osa, askoz potenteok erabiltzituzte etxetan neurketak iteko eta gauza serio gotako. Baina normalen gaixotasuna dugunek formato praktikona da txikitxo hau. Eta batez neurtzeitu frekuentzia altuk, biela normalen kalento patzituzunak, biela inalambrikok edo esango genuke, antenak, radiofrekuentziak, 4G o 5G mobilek emitetzen duena. Adibidez, igual neurtzeko kanpo elektriko edo magnetikotako badauka aukera, baino ez da infini. Baina, kalean ibiltzeko eta hori oso dago. Naiara, eta esate baterako, guk ez dakigu ze frekuentzia diren altuak eta txikiak, baina zuk zenbat frekuentziatik gora sumatzen dituzu kalteak edo zer da zuretzat zona garbi bat? Hor, ni desastre bat naiz. Gauza hauekin, honi dituna da unidadez berdinek, eta ni baina arte biltzen nun, lehenengo jarretazen unidadekin, eta giatzen nintzen zenbakikin eta argitxokin. Hemen dago eskala bat, dago argi berdea, laranja eta gorrie, goiko puntun. Eta unidadaz kontrolatzen zein dan, baina ni nire gorputzekin sentitzen da, hemen jartzen zonan arabera, ni hasten ez sintomak nabaritzen normalen hemen 300-etik gora da honen, hasten dara laranjan jartzen. Ni laranja normalmente ja nahiko gaizki nago. Eta gorrin da, hor denboa gutxiako. Eta baino unidadea, ez dut esango, porque la voy a liar. Eta ni kolorekin giatzen naiz. Bai, ongi. Ulertu dugu, Naiara, zuk ikusgarritasuna eman nahiean ikusezinak bihurtu diren gaixotasun hauei, zuk baduzu proiektu bat. Sare sozialetan zabaltzen ari zarena. Bai. Bazkenen, hasi nintzenen hobeto aurkitzen, da jabiatu nunen forma pixkat ordenagailu hobeto toleratzeko, ez dakit, gogoa sartu zitzaiten pixkat zerbait iteko. Eta hor neurri hartzen nabiltzek, izan oso duki gutxi gode, apenas ja ez. Baina, azkenen frente asko ditut eta energia dosifikatu barra dauke. Baina nik azkenen guzti horrekin ikusiten gauzatako bat da, nahi oso berandu diagnostikatu diate, ni urtek nik ja sentitzen eneola ondo, gauzatzun aurren esponitzen nintzenen, eta askotan sentitu izan, lehenago jakin izan ban, eta lehenago hasi izan banintz higiene hori aplikatzen, igual egunen nintzen neongo dauketen sensibilitate puntu honekin, ez? Eta gero baita asko larritzen hau zerbait da, aldula egon jende pilate goera igualen, eta nola, bainik medikuk ez duen formauta, gaixotasuna bera ez da horako rekonozituta, ongo diela igual hor bueltakan ibili naizen bezala sufritzen, eta behin dakizunen zer da neurrika dituzunen hartu eta pixka tratamendukin hasi eta hobetu, hori da kriston aldea. Orduan pixkat horrek motibauta eta netzat baita proiektu bat eukitzek da sormena lantzeke ondo ingozilako, hori martxan jarri nun. Horrek ere lagunduko du ikusgarritasuna ematen,